Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaur platoan izango dugu Amaia Dominguez. Bera, Nafarroako haur eta gaztetxo kantarien jaialdiko antolatzailea da, eta horri buruz hitz egingo digu. Gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titularrak, lehen ministro kontseiluak gaur pentsioen 0,9ko igoera onartuko duela dio. Argazkian, aldiz, UPNek 24 urtetan egin ez duen N121A errepiderako autobia bat eskatzen duela orain esaten da. Horretaz gain, Puigdemont eurodiputatu bezala estreinatu eta Europar Batasunari Kataluniarekin involukratzeko eskatu diola ere jasotzen du gaurko azalak. Baita Nafarroak 7 helburu diseinatu dituela despopulazioa geldiarazteko. Gainera, Javier Moscoso 1986an jada lehendakaritzako ministro izatetik fiskal izatera pasatu zela nabarmentzen du gaurko Notiziasek, eta Zerdanek presoen hurbilketa normaltasunez ikusteko eskatu duela ere aipatzen du. Bukatzeko, Iruña beltza hasi dela ere jasotzen du komunikabide honek, eta futbolean Tximi Bartzelonaren orbitan kokatu dutela esaten du. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Sánchez fiskaltza kontrolpean izaten saiatu dela dio albiste nagusiak, Delgado ministro ohia buru jarriz. Argazkian, Iruña beltza 16 idazle nafarrekin hasi dela nabarmentzen du. Horretaz gain, N121ako alkateek kamioien joan etorria arautzeko eskatu dutela jasotzen du azal honek. Baita Nafarroako zenbait zonaldetan despopulazioa handitu dela ere, hala nola Piriniotan, Erdialdean eta Lizarraldean. Gainera, Nafarroan lehenengo kontsultarako 41.720 maritxarote daudela azpimarratzen du, eta ebakuntza baterako 8.018. Bestalde, Banderas eta Almodóvar Oskarraren bila dabiltzala dio Diario de Navarrak. Eta bukatzeko, futbolean, Tximi Abila Bartzelonaren orbitan dabilela dio, eta Barsak Valverde Bota eta Kike Setien izendatu duela entrenatzaile. Gara egunkariarekin jarrai dezagun. Titularrak, EAJ, PSE eta Elkarrekin Podemosek estatus berriari buruzko eztabaidan sartzea eragozten dutela dio. Argazkian, Puigdemont eta Komin eurodiputatu bezala estreinatu direla irudikatzen du. Horretaz gain, Garak jasotzen duenez, Euskadi buru batzarrek berriro Inigo Urkullu proposatu du lehendakari gai. Gainera, PSOE eta Elkarrekin Podemosen koalizio gobernua martxan jarri dela azpimarratzen du, kargua zinegin ondoren. Bukatzeko, Euskararen erakunde publikoak Euskal komunikabideen garrantzia azpimarratu duela ere esaten du egunkari honek gaurko azalean. Berriarekin jarrai dezagun. Titularra eta argazkia albiste berari eskaintzen dizkio. Kataluniako auzia Europara iritsi dela dio, Puigdemont eta Komin eurodiputatu karguaren jabe egin baitira, eta Europako instituzioei Kataluniako gatazkan esku hartzeko eskatu dietela nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroako eskualdeen artean, herritarrez usteko arrisku gehien Pirinio inguruek dutela dio berriak. Bestalde, N121A errepideko istripu jasari konponbidea jartzeko beharra inoizko agerien dagoela esaten du komunikabide honek. Nafarroatik aterata, aurtengo bozetan EAJak lehendakari izateko Inigo Urkullu proposatuko duela aipatzen du. Eta gai aldatuz, Martuteneko kartzelan 41 urteko gizonezko preso bat ziegan hilik aurkitu dutela ere esaten du gaur berriak azalean. Gainera, iaz, Miarritze ez beste aireportuak hazi egin zirela aipatzen du, 7,7 milioi bidaiari hartuta. Eta bukatzeko, Joker, Once Upon a Time in Hollywood, The Irishman eta 1917 Oscar sarien hautagai nabarienak direla nabarmentzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, PSOEko lurralde koordinaziorako idazkari nafarra den Santos Zerdanek presoen hurbilketa normaltasunez ikusteko eskatu duela da. Horretaz gain, Azpilagainak apustu etxeen kontrako mugimenduarekin bat egin duela ere jasotzen du horri nagusiak. Eta bukatzeko, gaur burlatan Blanca Ester Makes gogoratuko dutela ere aipatzen du. Aipatutako albisteetaz gain, Nafarroako gobernuak 2019 eta 2020 urteetako gripearen inguruko datuak ere eskaini ditu. Gripea 3.471 kasutara iritsi da dagoeneko, iaz bezalako joerarekin.
Nafarroako biztanleek osasun baliabideen erabilera arduratsuak eta arreta zerbitzuak indartzeko neurriek bai lehen mailan bai ospitaleetan osasun sistemak gabonak amaitu eta gero eman den gripe kasuen hazkunde nabarmena bere gain har dezala ahalegin dute. Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren behin-behineko azken datuen arabera, 285,5 kasu izan dira 100.000 biztanleko. Hau da, aurreko astekoa bikoiztu den tasa, baina iazko data hauetan izandako kasuen zenbakia antzekoa da. Nafarroako Laneko eta Osasun Publikoaren Institutuak gaixotasuna prebenitzeko hainbat gomendio ematen ditu webean. Adibidez, eskuak maiz garbitzea ur eta xaboiarekin. Ahoa estalita ez egin edo erabili eta botatzeko musuzapiarekin. Ukondoaren barrualdearekin edo eskuaren atzealdearekin doministiku egitea. Eta toki jendetsuak ekiditea ez kutsatzeko. Gaixotasunaren beste alderdi batzuei buruz ere informazioa ematen da. Gogoratu behar da gaixotasuna birus batek eragiten duela eta sintomak arintzen dituzten medikamenduekin tratatzea dela soilik. Antibiotikoak ez dira gomendagarriak. Eta gripeaz gain, Nafarroako gobernutik despopulazioaren arazoaz ere hitz egin dute. Nafarroako gobernuak Montejurra, Zangotza, Erdialdeko aldea, Pirinioak eta Prepirinio eskualdeetan jardungo du lehentasunez landa inguruneko despopulazio arriskuen aurrean. Zirizak ondorengoa nabarmendu du. Naiz eta oro har Nafarroan biztanle kopurua igotzen ari eta despopulazioaren arazo larriaz hitz egin ezin badezakegu ere, badira zona ahulagoak, biztanleriaren atzerapena jada izaten ari direnak, esate baterako Pirinioetan eta Ameskoetan. Beraz, funtsezkoa da guk zerbait egitea, eta besteak beste gazteentzako ekintzailetza berritzaileko proiektuen aldeko apustua egitea, landa berrikuntzako espazioak edota smart villageak sortzea. Azterketa gizartearen aldetik 3 desberdintasunetan oinarritu da: despopulazioa, enplegua eta gizarte politikak. Hala ere, desberdintasunean alderdi gehiago hartzen dute parte. Luis Camposen arabera, aldagai guztietan ikusten da lurralde kohesioa ez dagoela bermatuta, eta batzuetan, gainera, ahultasun egoerak nabari direla politika espezifikoak eta sektorialak eskatu behar lituzketen lurralde batzuetan, aukerak gehiago zatitu ez daitezen. Eta bukatzeko, orain merkealdiak direnez, kontsumo arduratsua bultzatzeko kanpaina bat abiatu dute. Calma, respira y mide bien tus decisiones de compra. Nafarroako Gobernua, Gobierno de Navarra. Ikusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, asteartean, hegoaldeko haizea indartu egingo da, bolada oso gogorrekin. Temperatura maximoak apur bat igo egingo dira Kantauri isurialdean, hegoaldeko haizearen eraginez, baina oro har ez da nabarituko igoera hori. Zeruan, erdi mailako hodei eta goi hodei batzuk izango dira, baina giro eguzkitsua orokorrean. Gauean, haizea are gehiago zakartuko da, bereziki mendebaldeko haizeguneetan. Bihar, asteazkenean, hodei ugari izango dugu eta une batzuetan zerua estalita ikusiko dugu, batez ere mendebaldean. Mendebaldeko eskualdeetan baliteke arratsaldean tanta batzuk egitea, dena den gauza gutxi. Hegoaldeko haizea zakar ibiliko da egun hasieran, batez ere mendebaldeko mendi inguruetan, baina arratsaldean indarra galduko du. Temperatura minimoak apur bat igo egingo dira. Temperatura maximoak hegoaldean igo daitezke pixka bat, baina oro har berdintsu jarraituko dute. Ikusitzagun gaurko eguneko efemerideak. Gaurko egunez, 1507 urtean, Katalina Austriakoa Portugaleko erregina izango zena jaio zen. 1920ko urtarrilaren 14ean gainera, Txomin Agirre idazle eta elizgizona hil zen. 20 urte beranduago, Georgi Dan frantziar abeslaria jaio zen. 1984ko urtarrilaren 14ean, Federica Montseny anarkista hil zen. Eta duela 8 urte gaurko egunez, Jose Luis Álvarez Enparantza Txillardegi Donostiar hizkuntzalari, idazle eta politikaria hil zen.
Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Berriobeitirekin hasiko gara. Urtarrilaren 31 arte, Formas Inusuales, Restos del Universo erakusketa bisitatu daiteke Maria de Maeztu kulturetxean. Aurkikuntza berriak egin ahala, astronomoek unibertsoaren sorrerari buruz duten ikuspuntua aldatzen dute. Kosmosarekiko eta gure planetaren erdigunearekiko konexioa da akuarela grafikodunaren erakusketa honen abiapuntua. Egilea Anna Txerbak ukraniarra da, Iruñean bizi dena, Lviv hiriko Arteen Akademia Nazionalean beira espezialitatean lizentziaduna. Horretaz gain, ostiralean ipuin kontalaria egonen da gaztelaniaz Olga Elizbururen eskutik arratsaldeko 6etan Artikako liburutegi publikoan 4 urtetik gorako haurrentzat, sarrera librearekin, lehenagotik gonbidapena eskatuta. Larunbatean, gainera, Milagroko San Blas Musika Eskolako bandak kontzertua eskainiko du Maria de Maeztu kulturetxean arratsaldeko 6:30. Orreaga Musika Eskolak banda trukea egin baitu Milagroko San Blas Eskolarekin. Izan ere, Artikako kontzertuaren ondotik, Berriobeitiko ikasleak Milagrora joanen dira jotzera urtarrilaren 25ean, larunbatean. Sarrera librea izango da, baina gonbidapena eskatu beharko da. Burlatara joango gara orain. Han, gaur goizean, omenaldia egin zaio Blanka Esterri Udal Parkeko indarkeriaren aurkako arrizko eskuan. Dagoeneko 3 urte pasa dira Blanka Ester Marquez bere bikotekideak hil zuela, eta udalak eta Burlatako herriak hura gogoan dute oraindik. Bere familiari eta lagunei besarkada handi bat bidali nahi izan diete indarkeria matxista salatu eta sentsibilizazioan aurrera egiteko konpromisoa sendotu. Gai aldatuz, gaur arratsaldeko 6etan ipuinaren ordua ospatuko da Burlatako haur liburutegian, Izaskun Mujikaren eskutik euskaraz eta 4 urtetik gorako haurrentzat. Ostegunean, bestalde, Afrika ardatz hartuta gaztetxef multikulturala antolatu dute Gaztelekun arratsaldeko 6etan. Iganderako, gainera, euskarazko zinema emanaldia izanen da. Asterix edabe magikoaren sekretua filma ikusteko aukera izango da arratsaldeko 6etan kulturetxean 2 euroko sarrera erosita aldez aurretik edo 3 euro ordainduta momentuan bertan. Bukatzeko, udaletik jakinarazi dutenez, ur jardueretan izen emateko epea urtarrilaren 20tik 22 zabalduko da, baina maila probak ostiral honetan egingo dira. Egunero bezala Iruñako berriak ikusiko ditugu bukatzeko. Pantxit Bidart musikariak gaur aurkeztuko du Kondestablen Odisea izeneko lehenengo bakarkako proiektua, Homeroren klasikoaren berrinterpretazioa. Euskarazko kontzertu errezitaldi poetikoa 7:30 hasiko da, eta sarrera librea izanen da aurretik gonbidapena hartuta. Errezitaldian Bidartek Homeroren klasikoaren berrinterpretazio garaikidea proposatuko du, literatura, musika eta poesia uztartuta. Nork bere heroiak sortuz, bere goraberak kontatuz eta Ulisesenak bere eginez sortzen alduen kontakizuna da Odisea. Haren seme Telemakok bezala bere aitari jarraitzen diogu, beti aitaren etxea defendatzen saiatzen gara. Eta kontakizun honetan, zein da amaren lekua, Bidartek zalantzan jartzen ditu errezitaldian gai horiek eta beste batzuk ere bai. Hala nola, historiaren heroia nor den, Ulises ala Penelope. Bidartek Homerok egindako biltze lana egiten du, eta besteen olerkiak eta bere interpretazioak tartekatzen ditu. Besteen ahotsak eta berea nahastuz eta entzinako hitzak eta egungoak uztartuz, berea den Odisea osatzeko. Horretaz gain, udalak ingurumen hezkuntzako eskola kanpainaren bisita gidatu gehiago eskainiko ditu aurten, eta material gehiago lagako die ikastetxeei ingurumen gaiak lantzeko. Bisita gidatuak astearteetan eta ostiraletan ere eginen dira, eta izena eman daiteke webgunean edo telefono bidez. Hala, jarduera gidatuak nola maleta ibiltariak Iruñeko udalak aurtengo ikasturterako bultzatutako ingurumen hezkuntzako eskola kanpainan txertatzen dira. Non 25 jarduera eta baliabide eskaintzen baitira hezkuntza etapa guztietan, haur hezkuntzatik hasi eta unibertsitateraino. Badira beste proposamen batzuk ere. Hala nola, zinema eta ingurumeneko ekozinen jaialdi nazioartekoa.
eta museoa zureganatu izenekoa, non aukera ematen baitzaie ikastetxeei museoaz baliatzeko ingurumen lanak bertan erakuste aldera. Amaia Dominguez dugu orain platoan, kaixo arratsaldean. Arratsaldean. Zuzara, Nafarroako haur eta gaztetxo kantarien jaialdiko antolatzailea, ez? Bai, izen luzea. Bai, bueno, berez, haur kantari jaialdiak ziren, hasiera batetik, baina haurrak ez dira horren haurrak 16 urte dituztenean, ez? 16, 15, 14, gero eta gazteagoak baita izaten dira gaztetxoak, ez haurrak deitzeko. Gainera ez daie gustatuko, ez? Ez, horregatik bizkat luzatu dugu, luzeegia bizkate bada izena, baina behar den bezala, ez, haurre eta gaztetxoak dira. Eta ari zarete aurtengo edizioa prestatzen, ez? Martxoan izango da? Hori da, bai. Martxoko asteburuak hartzen ditu, eta gero azken emanaldia, jaialdi nagusia, denak biltzen dituena apirilaren lehenengo horretan, lauean. Eta ezagutzen ez duenarentzat, nola azalduko zenuke zer den? Bueno, emanaldi hauek badira, esan bezala haur eta gaztek parte hartzen duten emanaldi horietako bat, Nafarroa mailan, eta helburua bada berez euskal kulturaren barne den euskara hori, euskal kantua eta zaletasun hori zabaltzea. Eta bueno, txikitatik hori nik uste dut ezinbestekoa dela, ez, gure kulturan eta edozein kulturatan zabaltzea, eta musika edozein kulturatan dagoen bezala, euskal kultura noski badago. Eta, bueno, hori da helburua, hori zabaltzea. Emanaldi hauek aspalditik egiten dira, duela urte asko, Kantuzale elkartetik, Kantuzale elkartearen esku hasi ziren, eta, bueno, nik uste dut 1982 urtetik edo egiten direla bai duela urte desente. Eta, bueno, Kantuzale elkarteak antolatzen zituen, bai haur kantari horiek, hasieran txapelketa zirela, epaimai batekin eta horra, eta gero helduena ere, baita hainbat ekitaldi, beste ekitaldi batzuk. Orduan, Kantuzale elkartearen helburua hura zen, ez? Kantu zaletasuna zabaltzea. Emanaldi hauek 2011 urtean, urte arte, antolatzen ziren, pertsona batek egiten zuen, liberatua zen, bere soldata bazeukan hori guztia antolatzeko, ez dela gutxi, gauza, azkenean nahiko gauza desente hartu behar dira kontutan, eta antolaketak horrelakoa dira. Orduan, berak egite zituen aurrenak, helduenak eta hainbat gauza. Baina elkartea diru laguntzari gabe geratu zen eta ez zegoen nork eramaterik. Bueno, ni elkartean sartu nintzen baita duela urte asko, hasieran epai bezala nintzen, epai mailan. Txapelketetan. Bai, txapelketa zirelako, hori da. Eta gero, eta Faiako ikastolan musikako irakasle sartu nintzen, eta orduan, ni neuk ere nire ikasleak aurkezten dituen. Baina, 2011an diru laguntzari gabe geratu zenean, eta inork ezin zuenean hori eraman, nire gain hartu nuen, musikako irakasle bezala, eta nire ikasleak horren ilusionatuta, eta ze gauza berezia den ikusita, hau ezin da horrela geratu. Saiatu nintzen Nafarroako beste irakasleekin batera hau egiten, baina, gauza pila ditugu, eta azkenean zu zaudela hor. Eta nolakoa izan da, batean zuk zure gain hartzea ardura hori, ez? Hasiera guztia bezala, ez dakizu zer datorren eta ilusiozoaz, eta ilusioarekin hartzen duzu. Ilusioa ez da bukatzen, ez horregatik hemen nago, baina hasiera nahiko gogorra izan zen, ez bainekien nola egiten zen hau guztia. Eta, lekuak alokatu, sarrerarekin ura ordaindu, soinu teknikariak, eta horrela zen nintzen mugitzen.
Eta, bueno, goratzen dut, nire helburua zela, behintzat nire poltsikotik ordaindu behar izatea, baina gauzak ongi ateratzea, hori bai, hori guztiarekin hasierak gogorrak izan ziren, baina politak, eta ikusi nola erantzuna izan zuten, jarraitu ziren egiten, lehenengo urte horietan, 2012, 2013, eta hor gero, ikusi nuen nola, ezakit ez da nork, eta azkenean, ikusi nuen, udaletxeen programazioan barne sartzen nintzen edo pixkat beraien laguntza eskatu ahal nuela, eta beraiek ere kulturarako dirua badaukatela, ez nekien, momentu horretan hortik tira egin ahalko nukeenik. Eta hori egin nuen, udaletxeekin harremanetan jarri, eta beraien diru laguntzarekin, eta aretoa lortzen nuen, musika soinua ere, beraien esku jartzea, eta da, beste guztia, listo, ez badut ezer ordaindu behar, sarrerarik etzen ordaintzen, eta horrela behintzat posible nuen, horrelako, inorketzuen atean egon behar, ezakit, kanbioekin eta sarrerak eta hori ere, zen beste lan bat, ez horrela, Beraz, ikasten joan zara, Bai, ikasten eta, eskertu behar dut udaletxen laguntza, ezinbestekoa delako niretzat. Orduan, jaialdi hauek, egiten dira, printzipioz hori, saiatzen naiz, Nafarroa osoan zehar sakabanatzen, edo pixka bat, hegoaldea hartzen alde batetik, aurten adibidez Zarrakastelun den bezala, saiatzen naiz beti, Iruñetik bera nun baiten antolatzen. Urtero aldatzen dira, tokiak? Bai, osaiatzen naiz behintzat. Izan dela, sakana inguruan beti azken urte hauetan lakuntzan izan da. Lakuntzako udala songi portatzen delako, beti garetua eta soinua doain ikusten duelako, eta baita lakuntzako irakasle Anemirenen laguntza izan dut urte askotan zehar, eta hori eskertzekoa da. Bertan, sakanakoa pixkat hor kokatuta baneukan. Gero, Iruñarrian ere, saiatzen nintzen leku desberdinetan. Eta, Antsoainen adibidez, aurten ere Antsoainen izango dela, oso portatzen dira aretoa, soinua eta uzten diate, eta gainera oso tratu honarekin oso gustora egiten dut lan beraiekin, eta aurten ere bertan izango da. Odan, Iruñakoa pixkat hor kokatu dut, baita egon izan gara Berriozarren, hemen ere egon zen ginen, eta Burlatan, eta hainbaldekutan. Gero baita Bortzirietatik eta Baztan ingurutik hortik saiatzen naiz, eta aretoak ikusita, ezin naiz joan areto pribatu batera, lehen lur aretoan egiten zen, baina hori ez da udalaren areto bat, orduan bertan ezin dut lan egin. Eta egiten dudana da, bera eta lesaka artean hor dago gauza, txandaka, iaz eta horrek urtetan beran izan da, baita udala zoragarria oso ongi portatu delako. Eta aurten lesakan ere aurre pausu hori eman dute, eta aurten bertan izango da. Orduan, Nafarroa osotik zabaltzeko asmoarekin. Nafarroa osotik zabaltzen saiatzen naiz, eta lekuen arabera saiatzen naiz ere mugitzen, baina baita noski beharraren arabera udalaren babesa behar dut, ez laguntza hori. Horrek ere baldintzatzen du, ez bakarrik nahi izango nukeen tokian baizik. Baina behintzat sakabanatzen dugu, ez bizkat sakana ingurutik eta hegoaldetik, Iruñan bertan, eta Lizarraldean ere, ez, aurten. Eta aurten Lizarraldean, berez, hori ere oso gauza polita da, Nafarroa oinez ospatzen den tokian, bertan antolatzaile, ekitaldien antolatzaile aldetik hartzen dute lan hau, eta laguntza ematen didate. Orduan, hortik antolaketa nik bideratzen dut, baina beraiek arduratzen dira ez aretoa eta gauza bien. Orduan, Nafarroa oinez antolatzen den herrian urtero ere egiten da. Horregatik, aurten ez da lakuntzen izango, beti lakuntzen izaten dela, baina alde horretakoa oraingoan Lizarran izango da, Nafarroa oinez bertan ospatzen delako. Orduan, pixka bat aipatuko dut emanaldi hauek, nola ze baldintza dituzten, edo, pixkat ze pausuak eman behar diren, edo. Berez, 6-16 urte bitarteko haur eta gaztetxoentzat zuzenduta dago,
Normalean zentroetara bidaltzen da informazioa eta parte hartzeko aukera hori, baina berdin dio partikularki etxe bateko anai-arrebak edo nahi duenak ere parte har dezake. Gauza da, heltzeko modua, nik etxe partikularretan ez ditut mezua bidaltzen, orduan, zentroen bidez... Baina baldin badakite ez egiten dela. Hori da, bai, berez edo zein haur eta gaztek har dezake parte. Bai zentroek bideratuta, eskola, ikastola, musika eskola, edo bereien kabuz, edo gurasoen laguntzaz, edo nahi ezala. Orduan, bueno, printzipioz hori helburua euskaraz abestea da, bai ezinbestekoa euskaraz abestea, baina ez du zergatirik izan behar ez da betiko euskal kanta, edo bai, denetatik dago ez da. Izaten da, edo ohiko euskal kanta tradizionalak, ez betikoa, ja klasikoak esan ditzakegu, zakit, Mikel Laboa, edo Lertxun, ditauen kanta derroiek, betikoak, baina baita esan ditezke, bueno, euskal kanta berriak, guazeneko hauek berriak, berriak edo haiek ere bertsioak egiten dituzte. Bueno, ala oraingo taldeenak. Edo oraingo taldeak, bai, oraingo talde pila daudela eta oso interesgarriak ere. Orduan, izan daitezke horrelakoak, baita izan daitezke ingelesetik ateratako batzuk edo bertsionatuta edo euskal letra jarrita edo hori ere egiten dira, horrelako gauzak egiten dira. Eta baita, sormenezkoak, noski, ez letra aldaketa bakarrik, baizik musika ere sortzea, hori gertatu izan da, iaz Lekarozko, gainera, gaztelera ataleko ikasle batzuk egin zuten olako gauza bat, ez? Abesti bat konposatu? Bai, oso gauza polita izan zen. Eta horrelako gauzak orduan, hori gainera izaten da nahiko motibagarria, ez? Ilusio handia sortzen du norberak berea sortzea, denetatik egoten da. Euskaraz jakin ezarren, euskaraz abesten bada, posible da aurkeztea? Bai, noski. Bai, hori izango litzateke, oraindik zorragarria, ez? Berezia, bai, noski. Euskaraz abestea da helburua eta euskaraz sustatzea. Zer gehiago euskaraz ez dakien norbaitek euskaraz abestea, oso berezia da ez hori baita, sustatzea da, beraz. Bueno, bai, baliagarria dena. Eta zenbat kanta prestatu behar ditu bakoitzak edo? Orokorrean izan daiteke kanta bakarra edo, bai egiten dugula galako muga bat edo zentro bakoitzak agian 4 kanta aurkeztu ditzake bestela, beste parte hartzearen aldetik, beste zentroei ez die leku hau uzten ez edo, gauza da, jaialdi bakoitzak, izan daiteke 8 kanta, 8, 10, 12, 14, baina ja hortik luzatzen bada agian luzegia izan daiteke edo 8tik berare pixkat eskaz. Orduan, horregatik esaten dugu, zentro batean, ez dakit, 8 kanta aurkeztea zentro batek, polita litzateke eta, bai, baina nahi dugula da ireki eta leku desberdinetatik edo jendea erakarri. Orduan agian ere parte hartzaile kopuruaren arabera, ez? Bai, berez, badaude horrelako oinarri batzu jarrita eta jartzen du 4 kanta gehienez talde bakoitzak. Ezakit zentro mailan, ezakit oso ongi esan dudan. Zentroak bai talde desberdinak, baina bai, azkenean mugak horrelakoak izaten dira, demagun zentro batek esaten dela, nik aurkeztu behar ditut, maila bakoitzetik kanta bat, ez? LH osoa, 6 kanta. Agian emanaldi horretan beste 3 kanta gehiago daude edo beste 4 eta posible da, ez dakit olako, ez? Bai, bizkat ikusten duan, ez? Bai, eskuzabalak edo, eskuzabala ez da hitza, ez dela muga horren itxia jartzen. Baina bai, edo pertsona batek 4 kanta baino gehiago ez, berak abestea, baina beste pizkatuzteko edo agian 2 kanta abestu eta hurrengo urtean beste 2 edo ez dakit olako gauzak ikusi aldira. Baina, orduan izaten da, hori, edo zein estiloko kanta, bai, euskaraz, baldin eta euskaraz den. Gero, bai, abes batzak adibidez, abes batzek badaukate beraien txapelketa edo emanaldi propioak. Orduan, abes batzak orokorran ez dira onartzen, baina bai, nahi badu abes batzako talde batek parte hartu, zuzendaririk gabe. Bai, hori bada baldintza bat.
Orduan, bueno, talde bezala, beste talde bezala. Zer gehiago, adina, euskaraz abestea, kantak, bai instrumentuen laguntzarekin, izan daiteke akapela, instrumenturik gabe, izan daiteke karaoke moduan, jartzen dutela musika eta aurrek edo gaztetxoek abesten dute bereien gainean, ez? Hor bai, hori baita polita da, noski, eta helburua da euskaraz abestea eta disfrutatzea eta esperientzia hori bizitzea. Bai, ezakit animatzen dut, zentroei animatzen diet, musikari pila daudela eta instrumentu jole ugari, orduan ikasleak ere animatzea, beste ikasleak laguntzen, instrumentuekin. Helburua ez baita oberenak izatea eta denak arratu egitea, helburua da disfrutatzea, esperientzia berezia izatea eta euskara eta euskal kultura zabaltzea, kantu zaletasun hori bizi-bizi mantentzea. Orduan, bueno. Eta esan duzu, orain ja ez dela txapelketa bat, ez? Lehen baitzela, baina orain besterik gabe jaialdi bat dela. Bai, 2012 baino lehenago oraindik beste Joan Belezen hor zegoena, berazagolarik oraindik egin zen txapelketatik jaialdi aldaketa horretara. Zergatik, batzutan entzun izan genuen edo gertatu izan da, irakasle batzuk esatea, aurten ez dugu parte hartuko. Nik uste dut nire ikasleak ez direla, nire ikasleak ez dutela horren ongi egingo, edo ez dara mate horren ongi, edo ezakiten txioa, lehiakortasun gehiegi sortzen zen. Handiegia, lehiakortasun handiegia. Eta ordan erabaki zen, helburua ez da hori. Ordan batzuk eratzen ziren parte hartu gabe, edo ikasleek ez zutelako bere maila ongi ikusten, edo irakasleek, eta ezen mailaren gauza, ezen hori baizik ilusio eta gogoaren gauza. Eta hori mugitzeko jaialdia bihurtu genuen, epailerik gabe, eta bueno, zailkapen edo tentsio hori gabe. Badago irabazlerik ala? Hori da, orain esan manera. Ez da irabazle dagoenik edo. Zailkapen modu bat bai dagoela. Eta zailkapen hori bada berez, helburu bakarra edo zio edo motiboa bada ezin direla partaide guztiak jaialdi nagusira joan. Orduan, alde batetik hor bai dagoela iritzi, kontrako iritzi batzuk, ez badaude. Neuk antolatzen dudanez, nire iritzia da jaialdi nagusi bat egon behar duela, ez? Beti egon da, lehen egiten zen gaiarren, txapelketa zenean eta irabazleekin eta sariekin. Baina orain jaialdi nagusiaren helburua niretzat eta guztientzat egokia parte hartu duen zentro bakoitzak edo Nafarroa osotik partaideak elkartzea, denak biltzea, hori da gauza politena, guztiak biltzen direla. Hegoaldean egiten dugunean, hegoaldeko zonalde horietakoak biltzen dira. Edo Bortziri edo Bastan ingurukoak, hortxe edo Sakana ingurutik, handik. Orduan, hori guztiak batean biltzea oso gauza polita da eta ikustu du berezia dela. Eta hori mantentzeko gauza bakarra, emanaldi bat osatzea, guztiakin batera. Baina, ze gertatzen da horrekin, batzutan egon izan dira 500 partaide. Nafarroa osokoak eta jaialdi desberdinetatik hartuta 500 inguru. 500 partaide bete badira, non saltzen dira. Arenan orain nahi, arena eskatu beharko dugu. Ez gauza da. Ni hasi nintzenean, Tafaian egiten nuen, Tafaiako aretoan, 245 ikusle sartzen zirela. 245 ikusle, 500 baino gutxiago dira. Partaidekin betiko genuen. Eta baita hori gertatu zen, gainera azken Nafar Gobernuko laguntza badaukagu berriz ere, orain Barainainen jaialdi nagusia ospatu ahal izateko baino lehen etzegoen, 2008tik aurrera nire esku hartu nuenean, diru laguntzari gabe biltzen nintzen, udalak kenduta, bai. Eta bai etorri zela Asier Morraz, dela, zen Nafar Gobernuko hezkuntzakoa, eta berak ikusi zuen Tafaian gertatu zitzaiguna, eta bada, hainbeste partaide zeudela, beraiek leku guztiak okupatzen zituztela, eta familiarrek eta etzokaten ikuslegoek zuen tokirik, esertzeko. Orduan atera behar izan genituen guztiak ondoko gela batera,
Eta horrela, ikuslegoak lekua izan, da, bueno, kristona, gela horretan pantalla jarri, zuzenean ikusteko. Eta hori guztia ikusi zuenen hasierrek esan zuen, baina nola izan daiteke hau posible, areto handiago bat behar da. Eta zan nion, baina nik ezin dut areto handi bat ordaindu. Eta, bueno, orduan, hortik aurrera, Nafar gobernuak diru laguntza ematen hasi zen, eta berari esker, Bareñainen egin aldugu. 600 pertsona inguru sartzen direla, ez? Orduan, beraiek Nafar gobernuak ordaintzen du aretoa, eta, bueno, horri esker posible da hor egitea. Eta hori, orduan, hala ere, naiz eta aretoa handia izan, partaide guztiak, Nafarroako partaide guztiak ezin dira sartu. Alde batetik horrexegatik, ez lekuarengatik, eta bestetik ere kanta pila direlako. Oso luze egingo litzatekelako. Aurten ezakit Lizarran, ezakit zenbat kanta izango diren, baina aurre ikusten dira pilo bat. Bai ikastolatik, bai musika triki eskolatik, edo trikitixa eskolaz kanpoko gintza bezala erakusten duenak ere aurkeztuko ditu talde batzuk. Ordan talde pila aurkeztuko dira Lizarran bertan, gehi ingurutik bideratu ditugunak, ara joango direnak. Orduan, kanta horiek, besteak, lesakakoak, beste jaialitakoak, gehiago izango lirateke, ezinezkoa da. Atsedenaldia jarri, inbarko genuke ezakit, baluarteko horiek bezala atsedenaldiarekin eta guzti. Eta orduan aukera bat egiten da. Ezin da. Eta egiten duena da, pixkat, aukeraketa bat. Eta nola jaialdia izan da, nola egin aukeraketa bat. Ustez egokiena edo behintzat Nafarroa osoko zentro edo toki guztietatik parte hartzeko kanta batekin pasatzea da. Hori da, orain arte, ongi atera den gauza bat. Hori bat, ez Lizarran esan bezala, ez? Kanta kopuru batzuk, ez? Kanta desente aurkeztuko direla, hortik, kastolatik kanta bat, triki, tixa, erakusten duenetik beste bat, zentro bakoitzetik bat. Orduan, horrekin bizkan murrizten dela. Orduan, egiten dela saikapen bat, baina ez da horrela, ez da oberena edo epaimai batekin hor egon behar duzula. Toki guztietako representazioa egoteko, eh? Hori da. Orduan, gero hor dago aukeraketa. Oso gauza zaila dela irakasle hontzat, ez? Nik ere eta Faian aurkezten ditudanean, nola aukeratu zein talde, ez? Lau aurkezten ditut, ni beti hor mugan ibiltzen naiz, ikasle askok nahi dutelako, ez? Eta beti muga hor ukitzen. Eta lau kantatik, nortzu joango dira, ze gauza zaila. Orduan, ezakit, nik hor ikusten dut, ni ez naiz gai hori erabakitzeko, ez naiz inor hori erabakitzeko, nik uste dut prestatzaile bakoitzak badakiela pixka bat edo nork merezi duen edo beren hobekien egiten duelako edo jarrerarengatik edo ezakit ilusio gehien jarri duelako. Ezakit, merezi izateko gauza desberdina daude, ez? Edo oso gauza zaialare. Edo zozketaz, azkenean ez badakizu nor zozketan eta uratu bada, ez? Edo bakoitzak aukeratzen duzten talde. Hori da. Azkenean ikasleek ulertu behar dute, horrelakoa da bizitza, ezin da guztia, ez? Zozketan bada ere, zozketaren bitartez ezakit. Eta horrela egiten da, saikapen modu hori. Aurten ikusten dudala, zentro berri batzuk ere hartuko dutela parte. Eta kantako purua handitu daitekela jaialdi nagusian. Horrengoz, espero dut horrela oraindik balio izatea, eta ez dakit, bitxandatan egin behar baldin bada, bitxandatan, hori ere gertatu zedela jaialdi txikietan, adibidez, iaz, Antsoainen, egin genuen emanaldia, esan bezala azken momentuan jende askok izen eman zuen. Eta, orduan, kanta kopuru gehiegi zen, gero partaidetza ere, handiegia partaidetza, eta orduan ikuslegoa ere ezin ziren sartu. Eta egin behar izan genuen bitxanda. Lehenengo txandako partaideak eta ikuslegoa, eta gero hurrengo txanda bat. Hori egin behar baldin bada, hori da ikusiko. Ze oraindik aurten izena emateko epea ere zabalik dago? Bai, berez urtarria osoan zehar oraindik izena eman dezakete. Orokorrean, iraietik hasten naiz zentroei mezoa bidaltzen eta informazioa lekuetara helarazten, eta
hor eskatzen diet mesedez, naiz eta oraindik daturik ez izan, normala den bezala, zenbat ikasle edo ze kanta, oraindik ezin da jakin. Baina, bai, nik horre ikusteko, beraien, ez dakite, aurre disposizioa edo bai parte hartuko dutela edo ez, hori komentatzea edo esatea eskatzen diet, ez? Orduan ikasturte hasieran, begira guk parte hartzeko asmoa daukagu. Horrekin nahikoa. Datuak emango dizkidazu, baina behintzat badakit parte hartuko dutela hauek eta hauek. Eta horrela baita, ez dakit, zenbat jaialdia antolatuko ditudan edo ikus daiteke, ez? Bestela ezin da, ez dakit batzutan. Daturik gabe ezin hori, daturik gabe, ez dakit edo motxegi geratzen da, edo kanta gehiegi, edo... Bueno, hori izaten da, orain urtarrian oraindik jendeak izena eman dezake, eta ja datuak zehazten hasi dira, ez? Berez, internetez bideratzen dizkiet lotura batzuk, taulak betetzeko, ez? Taula batzuk, bertan agertzen da, ze zentroetatik hartuko duten parte, edo behintzat ze herritik, ez? Zentro bat ez baldin bada, zein herritik. Gero, zein kanta, kantaren izena, ze talde edo ze adineko parteideak izango diren, izena bizenak, eta gero laguntzailea MP3 bat jarrita izango den, edo instrumentuen laguntzarekin, akapela. Informazio aktuazioari buruz. Bai, hori da. Eta hori ere garrantzitsua da, gero soinu teknikarientzat eta dena antolatzeko. Beraz, aurtengo edizioak itxura ona du, ez? Zentro berriek ere interesa erakutsi badute. Bai, egia da, iaz, nahiko gogorra izan zen horregatik, ez? Esan bezala, ez dakit irakasleen aurre disposizio hori ezen behar bezala izan edo behintzat ohikoa zen bezala, ez? Ez dago inor behar hartuta noski. Baina, ez dakit, oposaketak zirela eta edo ikasi bazutelako, edo hainbat gauza ditugulako ez irakasleok. Azkenean, ikustut langile oro bezala, ez? Baina gauza pila ditugu kontutan hartzeko eta aurkantari jaialdien prestaketa beste gauza gehigarri bat da. Hori egia da. Orduan, nik eskertu nahi ditut guztiak, partaide guztiak eta prestatzaile guztiak, familiak eta hau guztia bultzatzen duten horiek. Orduan, eskertzekoa da bai. Orain, bukatzeko nahi baduzu aipatu hori, emanaldiak, emanaldien datak eta tokiak? Bai, hemen ekarri dizkate txuleria moduan. 4 emanaldi izango dira, orokorrean orain arte izan diren bezala, 4 lekutan martxoko asteburuetan. Eta, izango da, martxoaren 7an, Antsoaingo antzokian, bertan hartuko dute parte, oraingoz, Sandu Zelai ikastolak, Auzalar ikastolak, Iparralde institutuak, baita Sandu Zelaikoa, Noaingo San Miguel eskola, Irurtzungo Atakondoa ikastetxe publikoa, Uharteko Virgen Blanca eskola publikoa. Hoiek Antsoainen izena manda daukatela, bai. Gero, Lezakako kultura aretoan hori izango da 14 martxoaren 14 urrengo denak larunbatetan izaten da, bai. Orduan, bertan izango da Lezakako Tantirumairu ikastola, Legazatik ere, lehenengo aldiz, behintzat nagoenetik, Legazako eskolak hartuko du parte, Mendaurtrik eskolak eta Lizondoko Baztan ikastolak. Hemen, begira, Lezaka, Mendaur eta Baztan ikastolak hartu dute parte baita urtero, eta aipatzekoa da oso gauza polita eta nik ere Tafallan egin nuen gauza da, Baztan ikastolan adostu dute 6. mailak beti parte hartzea. Orduan, pizkat ideia bezala, ez? Beste zentroei bideratu nahi diedan ideia bada, ez dakit urtero maila batean antolatzen bada, ez? Kurrikulum barruan edo, ez? Urtero beti 6. maila, ez? Kasu honetan 6. mailak hartuko du parte. Horrek ziurtatzen ditu bi gauza. Antolaketa aldetik urtean zehar irakasle hori edo horiek argi daukatela, zer egin behar duten, eta hobeki antolatzeko, eta baita, Baztan ikastolan adibidez, urtero, beti ikasle guztiek hartuko dute parte, gela mailan egiten dutelako, ez? Orduan, denak etorriko dira jaialdi horretara, denek izango dute oholtza gainean igotzeko aukera hori, berdin dio, abestea, ongi gaizki, azkenean zer da gaizki abestea, ilusio jartzen badugu ez, gustora abesten duzu hori da helburu orduan. Beraiek aukera daukate beti ez, urtero 6. maila izan da, ikasle guztiak hortik pasako dira, eta oso gauza polita da, kurrikulum barruan txertatzea eta horlako adostasun bezala ez.
hainbat gauza ditugu horrela hartuta zentroetan, berez. Ez dakit bakearen eguna, edo... Eta errezten du antolakuntza eta guztia. Bai, orduan, bastanen horrela egiten dute, nik ere Tafallan, ikastolak baita oso gauza ona bezala hartzen du, eta orduan eskolaz kanpoko ekintza bezala hartzen du. Prestaketa horren aukera, ez? Hor, irakasle bezala baita hor denok egin behar dugula horrelako zerbait, gure lanerako, ez? Nik hartu dudan eskolaz kanpoko ekintza abesbatza da, ez? Eta horre txertatu nuen, alde batetik ikastolako abesbatza, eta bestetik baita emanaldi hauetarako prestaketa. Orduan ja, urtero horrela finkoa da. Orduan, nolako ideia bezala, ez? Zentroek, batez ere, lehen ibiltzen nintzen patioko orduetan, ez? Horrekin, etxaiatzen, eta eta ilusio sartzen da, baina azkenean zure tartetxo hori ere bertan sartu eta nahiko neketxo izaten zen, eta badakit hainbat lekutan ere horrela jarraitzen dutela. Orduan, ideia moduan, ez dakit, seguro kontutan hartuko dute. Hori da. Eta, joten naizela programazioarekin jarraituz, martxoaren 21 Zarra Kastelun izango da, bertan ere ilusio handia jarri dudalak, eta bertako eskolak hartuko du parte, Tafallako eskolak eta ikastolak, aurten eskolak ere hartuko du parte. Berez, lehenengo aldia da nik uste dut Tafallako eskola publikoak parte hartzen duela, ez olako emanaldietan. Eta Santa Karako eskola ere, baita ez dut aurretik ez dut ikusi, ez dakit nimi etorri baino lehen edo parte hartzen zuten edo ez, baino begira ze gauza polita. Gero, Lodosatik ezakit bideratu genituen hasieran esan genuen Lizarran parte hartzeko, baina Lizarra da inbeste kanta egongo dira, aurreko egun batean mezua bidali niela, ez, posible den Zarra Kastelura bideratzea. Eta, orduan, ez dakit non hartuko duten parte. Ea, pizka banatzeko, ez, Zarra Kastelun motz geratzen zen kanta kopuru, ez gutxi, baina, pizka gehiagorekin hobeki geratuko litzateke, eta Lizarran horren beste izan da, pizka bideratzen dugun. Eta azken emanaldia zonaldeka izango da Lizarran, 28an. Lizarrako ikastolak hartuko du parte, esan bezala Trikitixa erakusten duen irakasleak prestatutako taldeak ere, Aina Lujanbiok erakusten du. Lakuntzako eskolatik ere ara joango dira, aurten lakuntzan ez delako, bai. Garezko eskolak lehenengo aldiz ere hartuko du parte. Eta, hori, esan bezala Lodosatik ezakigu ara edo Zarra Kastelura joango diren, baina baita eskola publikoak hartuko du parte. Ikastola jarri da harremanetan eskolarekin, eta orduan ere bizkat izan dute bultzaketa hori, ez? Eta oso gauza polita gainera, herri mailan, ez, bata bestea bultzatzea eta animatzea. Orduan, ezakit oso pozinago aurten zentro berriek hartuko dutelako parte, eta ilusio handia ikusten dut hauetan, jaialdietan, eta pozik nago. Eta esperientzia gustatzen bat zaie, ziur urren urtean berriz animatuko direla. Bai, batez ere hori, ez, parte hartuko dute eta ikusiko dute ze gauza den ikuste dut oso gauza polita, eta berezia, ikasleentzat, irakasleontzat ere, prestaketa horretan baita harremanak sendotzen dira, eta beste harreman desberdina da, ez da betiko klasea, eta desberdina da, orduan alde horretatik ere berezia. Eta, familiak ere lan polita daukate horretan, eta eskertzekoa, eta nik uste dut beraientzat oso onuragarria. Aberasgarria zentzu guztietan. Bai, hala uste dut, bai, esango dut, horregatik jarraitzen dut hauekin, ez dakit oso gauza berezia delako, bai euskara, euskal kultura, kantezaletasuna, eta pertsonalki esperientzia bikaina, aur, gaztetxo eta heldu ontzat ere. Eta gero bukatzeko barainaingo aktuazioa, Bai, aurten, beti hori lehen egiten zen Aste Santuaren aurretik, ez? Jaialdi guztien bukaeran, jaialdi nagusia. Nik gero nire gain hartu nuenean, nahiago nuen Aste Santu ondoren, lasaiagoia emanaldi nagusia, eta pizkat denbora izan, berriro hainbat zenbait gauza hobetzeko, hau gertatu zen emanaldi txikian zonaldekako emanaldi horretan, eta agian hobetzeko hau daukagu pizkat tarte hori usteko. Baina, aurten Aste Santua aprilaren hasieran izango da,
nahiko hasieran. Eta, bueno, ondoren hartu nahi nuen, baina Barainen hartuta zegoen, beste ekitaldiren batekin. Orduan, erabaki nuen, eta gainera Barainengo antolatzailearekin adostuta, apirilaren 4. Apirilak 4, hori izango da data, larun bata ere, eta emanaldi guztia bezala, berez, printzipio 6etan izango da. Bai, kartela oraindik egin gabe dago, baina orain aterako dugu hauen kartel, emanaldi guztien kartela, eta data guztiak, eta hori pixkat zabaltzeko. Beraz, animatu nahi duen guztiak badakite. Hori da, bueno... Bai parte hartzeko, oraindik zabalik dagoela? Bai. Eta ikusteko ere? Hori da parte hartzeko, eta gero emanaldi hauetara bai etortzeko. Nik uste dut, larun bat arratsalde poli bat pasatzeko aukera bikaina dela, oso gauza politak izaten dira, ez umeak eta gaztetxoak horra besten ikustea, ilusioz, urduritasun horrekin, eta, bueno, nik animatzen dut bai hori parte hartzera, eta prestatzera, eta, bueno, eta ikustera ere. Mila esker, Amaia, guzti hau kontatzea. Eskerrik asko zuei, aukera hau emateagatik, eta, bueno, eta mundu guztiari jakinarazteko, hauek hementxe daudela, aurrera ateratzen direla urtero, eta oso hezkuntzaldetik oso positiboak direla, baita hizkuntzaldetik ere, kulturaldetik ere, eta esperientzia bikaina. Mila esker, eta primeran joan dadila guztia. Eskerrik asko zuei. Errepasatu dezagun orain aste hontako agenda. Gaur, errezital poetiko musikala izanen da Kondestableko Zibiboxean Pantxis Bidarten eskutik arratsaldeko 7:30. Sarrera librea izango da aurretik gonbidapena hartuta. Ostegunean, ipuinaren ordua ospatuko dute Arrosadiako Zibiboxean arratsaldeko 6:00. Larun batean, aurrendako safari euskarazko antzerkia egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6:00. 3 urtetik gorakoi zuzendua dago eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Hurrengo egunean, igandean, Asterix edabe magikoaren sekretua zinema euskaraz egongo da Burlatako kulturetxean arratsaldeko 6:00 hasita. Sarrerek 2 euro balio dute lehenago erosiz gero edo 3 euro lehiatilan bertan erosita. Egun berean, igandean, baloreaken ikuskizuna egongo da Baluarten arratsaldeko 6:00, eta sarrerek 12 eta 16 euroko prezioa dute. Gainera, aste osoan zehar, Yamaguchi Tori jaialdia ospatzen ari da Yamaguchi parkearen inguruan, eta ekintza desberdinak egongo dira egunero. Larun batera arte gainera, Iruña beltza ospatzen ari da. Honen barne, mintzaldiak, mahai inguruak, ibilbide antzeztuak eta bestelako jarduerak egiten ari dira. Larun batera arte ere, dantz jardunaldiak ari dira ospatzen Iturramako Zibiboxean. Eta urtarrila osoan zehar, urtarrilaz Sanduzelaiko Zibiboxean. Bukatzeko, otsailera arte, 3 hari hori erakusketa dago Ziudadelako labean. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko, Nogen taldearen Enarak kantuaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik, eta bihar arte. Itxitut begiak, eta irentxi dut malkoa. Itxitut begiak, eta ez esan, inora ez banoa.
ditut begiak ta ez esan inora ez banoa. Zer nondik etorriko zaren, oraindik ez dakiten arren, ni leioak jausten nau zure zain. Ni leioak jausten nau zure zain. Ni leioak jausten. Nondik etorriko zaren, orain